Elgetsu zan, Bizkaiko txapeldun atera zen ez dakit zenbat urtetan. Eta ibiltzen zan, ba, Txominen alabakin, Valerienon zeakin, alabakin ibiltzen zan, eta Josemai Kintua, zea Artola, zelaia, haren soldau despedida etorri, eta afalondoen nien, ba, bueno, bertsotan da, da, mea hola, hire, da, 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 da. Eta gero, esan dizuetan bezala, ba, zean, kantau behar diu, Durangoko garain kantau behar diu. Eta, ze esaten nahi ez da, ba, ez ba, kantau behar dela, eta jo, nik ez da, pentsau, eta ba, izena eman da, egu ikusik, jo nintzen, akortzen naiz, jo, dau, Solozabal, ziar da, polita zan, Elgoibarkoa, gu baino gazteo, gaina arek orduan, nik orduan 20 urte, eta arek ikus artean 17 urte hola ikus ziren. Eta Solozabal, Elgetsu, ziar da, Solozabal da ni. Eta goizien bastante ondo egin nuen gaina saioa, eta neu, ja, gustora. Eta gero arrak bazkaldu genuen, da arratsaldean gaizki jardun nintzen bezala. Da esan egin, esan izan egin, barkau, hau ez netzako egiten da, ni, ja, ni, nerekin ez gehiago kontatu, ni, hola esan nion gaina, eta, bo, ba, hi, lasai, eta, eta, bar, bar. Eta berriz ere gero, konbentzitu ninduen beste, Bizkaien beste batea kantatzeko. Gerra bukau eta handik etorri ginean da, buelta egin da, harro etorri ginean, ba, kastigatu zuen, eta hilie moztu zituen, eta zera, lazo bat jarriz, bandera espainola, eta eguneroko zuen, Urrunako treniez ez du gara han kaletan ibili, bueltaka eta etxea. Eta ez dakit, zenbat egunetan, zenbat astetan joan behar izan zen. Hori, joan behar, behin baino gehiagotan zela, bai.